Bueno, ordizin hasi nintzen jokalari bezala. Gero ordizitik hori bil nintzen intxurre ordizi tarte hortan, eta nire azkeneko urtean ja futbola utzi behar nula, ordizia bueltan nintzen, eta denboraldi erdin, zoritxarrez jokaldi baten, belauna hausi zidaten, eta berriro ja rekuperatzen hasi nintzenen, taldeek eskaini zidan, direktiba eskaini zidan, neska infantilien taldea hartzea eukiko nuken, eta hor hasi nintzen entrenatzaile bezala. Eta gero hor mugitu nintzen, entrenatzaile bezala, Lazkao aldea jo nintzen, Turin, Mariño, eta ja Mariñotiken selekzioa pasa nintzen. Eredu hola, finko bat ez dauket entrenadore batena. Saiatzen naiz aldien gauzik onenak ateatzen entrenadore guztitik. Baina bate hola esateko, Guardiola izango zen, nola prestatzitun partiduk eta nola jolasten duen aldeagatio. Baina, adibidez, Imanol Guazile baita gustatzen zait behakin egon nintzen baita, eta jende nola eukitze ditun jokalarik futbol zelaian, bisitasun horrekin eta puntxo horrekin, gustatzen zait baita. Gustatzen zait talde bat baloiarekin bildurgabe jolastea. Gehien bat beste futbol zelaian, kontrarion futbol zelaian jolastea. Gustatzen zaidana bisitasuna futbolai ematea, baloiakin trebeak izatea, bildurre ez izatea gehien bat. Oso bizia kanpoan, kirola gustatzen zait, ez bakarrik futbola, ordea astero ikuste ditut alde joan kirol guztik. Ziklismoa ere gustatzen zait, edozein gauza, baina futbola, etxean esatea, azkenean futbola baita nekagarria dela, etxeko entzate bai. Anedotak asko, baina igual baten batei ez zaio gustatzen eta igual nahiago ez kontatzea.